Artzatien tu surua comente mai assurado entula su pruvere antico Imperquitu in su coro de esos pensamentos poterga incurvar esis esquinas que han fatuleze Arima zintzo baten etxipen eta bioz minan erreka baten bazterrean gitarrotxa haizean edatu Suaren argitasupean itzalgera gurekin ez daudenen antzera Mandan beneto tandan male Hitzak egiten gaitu. Hitza gure komunikatzeko tresna da. Baina bihotza erabiltzea nahikoa da erkal ulertzeko. Errealitate hori ezin hobeto jasotzen du nire bizimundua izeneko liburuaren hurrengo ipuin laburrak. Lehoia eta estralurtarra. Oihukatzea gustatzen zait. Negar ere, negar egitea oso gogoko dut. Horrela, estarriko vibrazioak ez ezik, malkoak nire masaietatik bere irristatzen senti ditzaket. Gainera, nire kaiolan altzatu, bi barroetatik heldu eta aurre atzerako mugimendu erritmiko eta jarraituak egiten baditut, kriston jaia daukat sortua. Normalean, jaramon gutxi egiten diate, iskanbila handia sortzen baut ere. Baina gaur, egun berezia izan da. Ikuskizunaren erdian nengoela, 5 pertsonez ezagun sartu dira gure logelan. Atetik sartu bezan laster, haien egon ezin eta beldurra izan du ditut. Behar bada ez daude umeak aioletan ikustera ohituta, edo agian horren beste buru hondirekin eta soinu bitzirekin harritu dira. Izan ere, nire logelakideak ere baditu zaien beharrak, eta askotan estarri soinuak edo barrea botatze dituzte. Dena delakoa ere, nire jai jarrera izugarriak lagundu ez duelakoan nago. Hurbiltzen joan dira, eta zenbaitek nire kaiolan eskua sartu eta lastandu naute. Ni izilarazi nahian, susurlatzearekin batera. Joko hau oso divertigarria iruditu zait, eta mugimendu bortitzak gehitu dizkiot nire ikuskizunari. Kaiola barruko koltzoneta mearen gainean, etzan naizen bitartean. Ostikadet dramatismo puntu gorena eman dutela uste dut artista utza naiz. 2019ko uztailak 10. Egunaren amaieran ailegatu gara, eta berandu bada ere, umezurtegia bizitatzea erabaki dugu. Lekua polita iruditu zaigo kanpotik, zuhaitzak, patio handia. Arratzaldea ilunduz joan da, eta hodeiak zeru hartzen joan direla, ezoikoa Vietnamen, beldurrezko filma bezala gure arimak ere ilundu dira. Geletan sartu garenean, amez gaiztoa hasi da. Kaiolez eta katez betetako lekua topatu dugu. Gehiegi mugitu ezin direnak, gure aurpegia bilatu dute. Batzuk barrezka hasi dira, kontrolik gabeko eta testuinguruz kanpoko barreak. Beste batzuk begia baino ez dituzte mugitu, arnaz egiten jarraitzarekian nahikoa lan daukate. Hidrozefaia handia daukate. Hala ere, zalantzarik gabe, giroa gehien ilundu duena neskatu hitzu bat izan da. Neskatoa, kaiola batean sartuta ikusi dugu. Oihuka, negarrez, ostikoka eta bortizki zein arritmikoki mugitzen. Oihua kanpotik entzun baitugu ere, barruan aurkitu ditugun barroteek eta mugimenduek ez dute lagundu. Egia esan behar badut, neskatoa lastantzeko eskua kaiolan sartu dudanean, eskua galnezakela buruatu zait. Lehoi arriskutsu baten kaiola bailitzan. Zinez gaitza, arratzaldean atzo etorriztako neska bat bueltatu da. Zer eta bigunak zein luzeak diren gauza raro batzuk jarri dizkit eskuan.
Baita hanketatik, burutik, besoetatik eta aurpegitik pasare. Ai ama, gaixoa ez dago burutik, sano. Ze planetatik etorriko ote da? Sentsazioa, hala ere, egia esateko gustatu zait. Hasieran, haserretzeko zorian egon naiz, baina azkenean jolas ederra bilakatu da. Pena handia eman dit, barrote bigun eta gozo horiek ez hitzatea orain haiekin jolasteko. 2019ko uztailak 11. Gaur berez, umezurtegian gure lehenengo esku hartze egun ofiziala izan denez gero, gelaz gela joan gara haur zein nerabeen datua jasotzeko. Aurrerago haien fitzak bete ahal izateko. Izenen idazketa arrotzari, zaintzaileekin komunikatzeko zailtasuna gehitu zaio. Ziur nago adin bat baino gehiago gaizki dugula. Baldakite haiek ziurtasunez zenbat urte dituzten umeek? Bazkaldu eta gero, gizarte langileak zein fisioterapeutak lanpetuta zeudenez, neure kabuz ekintzaren bat egitea erabaki dut. Denbora probetxatze aldera. Ekarri ditugun materialen artean bilatu, girlanda luz eta koloretsuak hartu, eta kaioletako umeak estimulatzera joan naiz. Buruz gora etzanda dauden eta ikusten dutenei girlanda barroteen artean lotu dizkiet, begira eta auki ditzaten. Bestalde, itzuei eta mugitu ezin direnei eskura eman dizkiet, baita gorputzean zehar masajetzua eman ere. Atzo oihuka zegoen eskatuari, tu izenekoa, dinamika egitea bereziki gustatu zait. Hain egon dago gogotzu, zeinen kaiolan sartu naizen berarekin jolastera. Kaiolaren barruan 5 minutu baino gutxiago egongo nintzen, baina mugitzen hasten zarenetik han egotea zer izan behar duen ezin dut imaginatu. Neskatu hau paseotzo bat hartzera eramango dut aukera dudanean, ziur. Gaur goizean, lasai etzanda eta bizitari ezaztuta geundela, ekintza berezien neska astaldurtarra bueltatu da. Normalean, asko etortzen ez diren etzeko langile batzuekin batera. Usain gozoko poltsatzo batzuk ekarri dituzte eta sudurrera hurbildu dizkigute, baita horiekin kilikiliak egin ere. Oraingoan behintzat, jokaera arraroa badut ere esaten digutena vietnamiteraz da. Langile batek gainera bat-batean kaiolatik atera nau eta nirekin eseri da gelako lurzoruan. Poltsatzoa elkarri pasatzera jolasten egon gara. Divertigarria izan da, eta ondoren ez neukan kaiolara bultatzeko gogorik. Joan direnean negarrez hasi naiz. Haiekin joan nahi dut, eguzkia zein airea hartu nahi ditut. Haiekin ere jolastu nahi dut. 2019ko uztailak 12. Gaurko eguna zentroan usaimen ekintzarekin hasi dugu eskailerapeko gelan. Ekintza egin baino lehen, interpretaren laguntzarekin gizarte langileei azaldu diet zergatik den garrantzitsua zentzumenak garatzeko ekintzak egitea. Oso pozik egon naiz ekintza hau gizarte langileekin egiten. Izan ere, hasieran pixka bat izututa ematen bazuten ere, gero egiten nuena imitatzen hasi dira, eta batek tu kaiolatik atera eta arekin jolasten egonda. Horrelako jokabideak sustatu nahi ditut umezurtegiko langileen artean. Gu joaten garenean ere, ez gaitasuna daukaten edo gaixuri dauden pertsonek estimulazio saioan hitz izan ditzaten. Gaurko eguna berezia izan da, arratzaldean ekintza arraroen zoroa etorri da. Gelako ume guztiak agurtu ditu lehenengo, gozo hitzen egiten digu eta aurpegia zein besoak lastatzen dizkigu. Ez aldago hartzen hitz bat bera ere ez diogula ulertzen. Ondoren, niregana hurbildu eta eskuetatik heldu nau kaiolatik ateratzeko. Poliki-poliki, gela zeharkatu eta irekita dagoen sarrera aiekatu dara. Aspaldi ez nintzen ateratzen gelatik, izan ere, orain dela 2 aste izan nuen nire azken fisio saioa. Nire harridurarako, patiora atera beharrean, eskerredeko eskaleetatik gora joan gara. Ez naiz inoiz hemendik etorri, eta nire bizitza osoan zehar gehien jota bizpahiru eskailera igoko nituen jarraian. Hauek asko izan dira, berriz, eta jolas baten moduan hartu ditut. Jolasarekin hasteko neskak oinak heldu dizkit, mailak nola igo behar nituen irakasteko, eta gero nire aurrean jarri da, eskutik tinko helduz. Behar bada, eroriko nintzelaren beldur zen,
Geroz eta jatorragoa iruditzen zaiten telau. Gora llegatu eta beheko solairuan entzun ezin daitezkeen ahots ugari entzun ditut. Haurtzoa dira, ni horietako bat izan nintzen, 5 urte bete eta kaiolan sartu ninduten erarte. Gegi mugitzen nintzelakoan nago. 2019ko uztailak 15. Tamalgarria da benetan horrenbeste aukera dituen pertsona bat gatibu eta autonomiarik gabe ustea. Hori dela eta arratsaldean bakarrik joan eta tu paseatzera atera dut. Hasieran nire erabakiaz pizka bat izutu naiz. Izan ere, inori ezer esan gabe joan eta neskato atera dut. Eta gainera, goiko pisura igo dut haur txikiekin pizka bat mugiz egin. Behean ez egon zaitzailerik, tu eraman dudanean, baina goian 3 zeuden eta herrifarre egin didate, gure komunikatzeko ezintasuna estali nahian. Haurtzoek hasieran ez zuten ezer ulertzen eta pizka bat beldurtu direlakoan nago, baina gerotu ukitu dute eta arekin jolastu dira. Zeukaten aurreiritzia pizka bat apurtu dutela uste dut. 2019ko uztailak 20. Jaieguna da. Gure azken eguna Vietnameko umezurtegi honetan. Joan aurretik ordu pare bateko ospakizuna egin nahi dugu, eta hemen bizi diren pertsona guztiak edo ezinezkoa bada gehienak batzea nahiko genuke. Hau zaila izan da. Nola argudiatu kaioletan gatibu dauden pertsonak patioan aske egotea nahi dugula? Honena, ume horiek zuzenean guk geuk ateratzea izango da, baimenik eskatu gabe. Estrarludartzo eroa etorri da, kaiola ireki eta presak atera nau. Nora goaz? Normalean gehiago hitz egiten dit, eta motelago doa, baina gaur lan handia daukala dirudi. Azkar aterako ditugu lagunak, langileek ezer esan baino lehen. Korrika ibiltzea gustatzen zait, jolas berri bat. Lasterka bat egiten egongo garagian, irabaziko dugu sorori ez larritu. Behin, gaixorik ez dauden erabiltzaile guztiak kanpoan, estera batean zutik edo etzanda daudela eta zentroko langileen sinestgaitasuna begirada jasostean, jaiarekin az gaitezke. Amatzo maitea, ze demontre da hau, kriston zarata dago, eta inoiz entzun ez ditudan ahotzaniz dago nire inguruan. Lurrean eserin haute, eskuak edozein norabidean pizka bat luzatzen baitut, beste gorputz batzuk uki ditzazket. Nortzu dira pertsona horiek? Ez dira nire gerakideak, edo bai, egia esateko horiek ere ez ditut inoiz ukitu. Emakume bat 10 minutu daramatza abesten, eta ni sufrimendu hau jasaten. Argi daukat nik asko hobeto egingo nukela, baina ez didate mikrofonorik hurbildu. Edalontzi bat jarri didate ahoan, eta zein gozoa dagoen ematen ari didaten estalurtarren edari misteriotzu hau. Baina oso gutxi eman didate, eta edalontziak kendu didate hurrengoari emateko. Edari magikoa berreskuratzen saiatu naiz, baina zinezkoa izan da, haserretu naiz, banoa hemendik. Harrigarria da zenbat gustatzen zaien karaokea vietnamdarrei. Mikrofonoa hartu eta abesti bat bestearen atzetik abestu nahi dute. Nik umen erabe zein adinduekin dantzatzeari ekin diot. Bikain pasatzen ari gara eta ikusle talde animatua daukagu txaloka talgaraka. Laranja zaporeko tan nazkagarria banatzen ere lagundu dut. Sinesgatzaia da zenbat gustatzen zaien. Tuk adibidez, edalontzi osoa da nahi zuen, eta nabarmena zerretu da, kendu dio danean. Eskuak lurretik altzatu gabe, jendartetik aldentzen joan naiz. Lehenengo lur biguna zeharkatu dut. Hortik mugitzen ari nintzela, esku batzuk ukitzen zidatela iruditu zait. Baina ukitzaia harrapatu dudanean, pertsona bat ez zela konturatu naiz. Lurretik ateratzen zen, barrote fina eta malgua zen. Azkenik, lur zurrunera bueltatu eta beste barrote batzuekin, oraingoan normalak, topo egin dut. Ai ama, tuk ies egin du. Ez dago bu eta mai artean. Begiradarekin patiozoa zeharkatu dut. Han dago, irteerako arrezira heldu eta zutik jartzen ari da. Araño, ailegatzeko lorategiaren erditi pasatuko zen. Zein abentura zalea den. Korrika batean, baina lasaitasuna erakutsi nahian, ez dut hemen golangileek esan genizuen aurpegia jaso nahi, turengana hurbiltzen naiz.
Ondo dago, atzaskalak lurrez zikindu ditu, baina besterik ez. Altzatzen lagundu eta aurpegia laztandu diot. Jailekuko musika urrun entzuten eta entzuten da hemendik, eta lasaitasuna jabe da. Bikaina egin duzutu, horrela jarraitu, bilatu zure askatasuna, susurlatu diot, malko bat masaia zeharkatzen nabaritzen dudan bitartean. Badago nirekin berriro estralurtarrastuna, obsesionatu da nirekin. Eskueltatik heldu nau eta bianketan jartzen lagundu. Beno, egia esateko ez da horren txarra bera etorri izana. Nola osentzen duen gustatzen zait. Estiki hitz egiten dit, eta aurpegia ukitzen. Agurtzen ari dela uste dut, horro egiten dut, besarkatzen dut. Zaindu zaitez eta bidai ona izan espazioan zehar. Eskerrik asko. Bakita entzuten den, bai. Eskerrik asko ipuin honengatik eta niri tokatzen zait sarrera ofiziala ematea. Eta ni Oskar naiz, Oskar Fernandez, Gasteizko Gazteria Zerbitzu burua. Eta Euskara eta Gazteria Zerbitzutik ongietorria eman dizkizuet. Eta Gasteizko Janeder Euskaran etxe honetan bertan zaudetenok. Baita urrunetik streamingen bidez, topaketan parte hartzen ari zaretenok ere. IGAko 2011ko eta 2018ko jardunaldietatik gaurko IGA edo EGA honetara. Ahoskatzeko orduan berdinak diren bi izen, izatez bi formato desberdin, baina ideia eta helburu berberak. Hizkuntza gutxituetako hiztun gazteen arteko elkartasuna eta elkarlana sustatzea. Izan ere, dudarik gabe gazteok izango zarete hizkuntza gutxituen biziberritzea posible egingo duzuenok. Horren erakusgarri lehiaketara aurkeztutako 15 lanak. Ia 60 lagun elkartu zarete zeuen artean. Hizkuntza biziberritzeko askotariko proposamen original eta erakargarriak erakusteko. Irabazleei ez ezik, orduan, zoriona guzti guztioi, benetan. Era berean, eskerrak eman nahi dizkizuet, eskerrak eman nahi dizkiet Gasteizko udalak egiten duen moduan. Proiektu honetan eta gazteenagan sinetsi duten erakunde eta elkarte guztioi. Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia, Vital Fundazioa, Munduko Hizkuntza Ondarearen UNESCO Katedra, Soziolinguistika Klusterra, Euskalgintzaren Kontseilua, Garabide, Gela, Grup de Estudio de Llenguas Amenazades, eta Oianeder Euskararen Etxea. Era berean, mila esker norbanakoei, Kika Monarrizi, gaurkoan gurekin parte hartzeagatik, eta bainak garai hori. Hau guztiak koordinatu eta posible egiteagatik. Benetan, mila esker bioi. Amaitzeko, igaren urrengo edizioari aurrez aurre hasiera emango diogulakoan topaketa honetaz gozatu, mesedez. Iñaki Gurtugai da gure euskara zinegotzia, ezin izan da bertaratu, baina bide bat utzi digu, orain ikusiko dugu. Ongi etorriak esan zaitezte Gasteizera, ongi etorriak Oianeder Kultur Zentrora. Ezin nahi zuekin egon, presentzialki, arratsalde honetan, baina bai nahi esan dut zuekin telematikoki agurtzera etortzea, ezta? Uste dut oso importantea dela jakitea zera ospatuko duzue, biltzar bat egingo duzue, eta biltzar horretan alde batetik hizkuntza minorizatuen hizlariak zaretele, eta bezaldetik gazteak zarete. Oso importantea da topaketa honetan bi gauza horiek kontuan hartzea. Gazteak zaretela eta hizkuntz minorizatuen, hizkuntz gutxituen hizlariak zaretela. Eta oso importantea da jakitea bebai munduan, askotan hizkuntz gure txikitasunean bizi dugunok, gure hizkuntz txikian bizi garenok, askotan bakarrak sentitzen gara. Eta oso importantea da jakitea munduan ere badaudela gu bezalako beste pertsona asko. Badaudela gu bezalako gazteak hizkuntza txiki, hizkuntza minorizatu batean hitz egiten dugunok. Horregatik oso importantea da zuen arteko harremana sendotzea, zuen arteko relazioak indartzea, eta horretan konturatzea ez garela bakarrak mundua, horretan konturatzea hizkuntz gutxituen hizlariak badaukagula aukera bat munduko. Mila esker Iñaki. Orain hitza pasako diot Lezuri Ugarteri, Arabako Foru Aldundiko Euskara Zuzendaria. Mesedez, Lezuri.
Mila esker benetan. Hau jaitsiko dut bizkatzo bat, bai? Badaezpada. Adizkideok, ongi etorri eta mila esker, bai iga egitasmoa erditu duzuen, bai eta zuen ekarpenen bitartez, hizkuntza gutxituenen proiektu hau hazten lagundu duzuen guztioi. Ilusioz ekiten dio Arabak igaren edizio berriari. Ilusioa, nazioarteko gazteen arteko lankidetza eta elkartasuna sendotzeko, elkarren berri izateko eta hizkuntza gutxituenen aldarriari eusteko grina agerian dagoelako. Hizkuntza lankidetza sustatzeko proiektu bat baino gehiago da iga eta ohorea da Araba bezalako lurralde batean errotu izana. Agerian utzi duzue parte hartzaile guztiok jakintza, kalitatea eta bizi berritzea darioten lanez gainezka dagoen edizioa eratu duzuela. Eta zuen ahaleginarekin hizkuntza bizi berritzearen aldeko mezua eta ezberdinen arteko elkarlanaren aldeko apustua egunetik egunera nagusituz doala erakutsi duzue. Horregatik ba, 11. esker mila, ilusioz, euskararen eta nola ez hizkuntza gutxituenen aldarriari eusteagatik. Zuena da etorkizuna. Mila esker. Orain hitza dauka Joseba Lozano, Herri Administrazioetan hizkuntza normalizatzeko zuzendaria, Eusko Jaurlaritzako. Eskerrik asko. Arratsalde on guztioi. Osasun egoera gorabehera gaur hizkuntza gutxituetako hiztun gazteen topaketa ospatzen ari gara eta hori benetan pozgarria da aukera ematen digulako gertu-gertutik ezagutzeko mundu zabalean gazteok egiten ari zareten ahaleginak, egiten ari zareten lanak hizkuntza gutxituak suspertze aldera. Bere garaian, Eusko Jaurlaritzak konpromiso hartu zuen gazteek sustatutako ekimen hau laguntzeko eta gaur zuen aurrean konpromiso hori berretsi nahi dugu etorkizunerako. Gure zereginetako bat baita zuekin batera, gazteekin batera, hizkuntza gutxituak bizi berritzeko prozesuei hauspoa ematea. Eta gaurko protagonistak zuek zaretenez, nire aldetik besterik ez. Zorionak saritutako guztiei, gure eskerri beroenak ekimen hau bultzatu zuen guztioi, eta animo eta disfrutatu asko ekitaldi honetaz. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Joseba. Orain Inez García Azkoaga, Munduko Hizkuntza Ondarearen UNESCO katedralen ordezkaria. Inez. Arratsalde on denoi. Plazer bada zuekin gaur hemen egotea, hizkuntza gutxituen aldeko sormenarik eta honetaz gozatzen. Eta benetan pozgarria da hizkuntza gutxituekiko interesa pizteko egiten ari zareten ahalegina, iga horrekin. Eta zoriontzekoa batez ere erakutsi duzuen gaitasuna ekimen berritzaileak abian jartzeko eta egoerak sortutako oztopoei aurre egiteko. Moldatzeko gaitasun hori mirestekoa da bai. Eta espero dut aurrerantzean ere ilusio eta kemen berdinarekin jarraituko duzuela lanean eta besterik ez urte askotarako eta zorionak denoi egindako lanagatik eta zorionak aldez aurretik irabazlei ere gero izautuko ditugun arren. Eskerrik asko, Inez. Orain beste bideo bat ikusiko dugu, Asier Urrestirena, Asier Urresti da Vital Fundazioko zuzendari nagusia, eta ezin izan da hemen gerturatu, orduan bideoa ikusiko dugu. Arratsalde on guztioi, nire izena Asier Urresti da, Vital Fundazioen zuzendari exekutiboa naiz, eta Vital Fundazioaren izenean barkamena eskatu nahi dizuet, ezinezkoa izan zaigulako gaur zuekin horregotea. Vital Fundazioarentzako proiektu honek hasiera-hasieratik bere biziko babesa du. Kultura, bizia, partaidetza eta balio komunitarioak sustatzera bideratutako proiektuak babestu nahi ditugu. Sortzaile berriak,
berrikuntza eta artea bultzatu, hizkuntza gutxituen ikuspegi aberasgarritik ere. Vital Fundazioaren izenean, eskerrik asko egiten duzuen lan bikainagatik. Eta ja bukatzeko eta emanaldia hasteko, Beñat Garaio dauka hitza eta berak kontatuko digu eta zertan datza hau eta nondik dator. Eskerrik asko, Beñat. Arratsaldeon guztioi, nire eskuko mikrofonoa ez dabil, orduan ona etorriko naiz momentuz. Esan bezala, igaren filosofia izango litzateke iga normal bat, 2 ordutan konprimitzea, orduan horregatik presak, horregatik estutasuna, baina ja azaldu beharrekoa eta besterik gabe hitzaldiarekin hasiko gara. Kike Amonarrizek emango du hitzaldia eta pixkat helburua izango da jakitea gazteek ze egoeratan bizi duten hizkuntzen bizi berritzea, ez? Euskal Herritik kanpokoak zareten ontzako, agian Kike Amonarriz ez duzu ezagutuko, hemen sobera ezaguna delako, baina Kike Amonarriz izan daiteke hizkuntza bizi berritzearen komodina, ez? Edo zer gauza egiteko prest dago, eta horretaz gai da. Eta orduan guretzat oso pertsona berezia da, eta bueno, asko ikasten dugu beraren gandik, eta espero dugu zuek ere asko ikastea. Hainbat liburu idatzi ditu, eta azkenekoa Euskararen bidegurutzetik, eta hain justu, aprobetxatu nahi dugu bidegurutze hau, Kikeri galdetzeko, ea gazteok, bidegurutze honetan, zer egin beharko genuken gure hizkuntza gutxituak bizi berritzeko. Orduan, besterik gabe, berarekin utziko zaituztet, 20 minutuko hitzaldia da, eta gero ordu erdiko solasaldia daukagu, eta orduan izango duzu aukera zuen galderak egiteko, zuen ekarpenak, zuen proposamenak, beraz, orain adi-adi, eta gero ea elkarrizketatxo bat sortzen den hemen gauden, hemen Oian Ederren, eta hemen sarean gauden guztion artean. Eta eskerrik asko berriro ere, hemen egoteagatik. Arratsaldeon, ni naiz komodina, eta ezer baino lehen, eskerrak eman behar dizkiet antolatzailei, hiztun gazteen jardunaldi honetan, hemen dagoen zaharrena ni naizeren honi, aukera eman didazuelako parte hartzeko. Eta zorionak eman gainera horrelako ekimen bat antolatzeko gogoa eta ilusioa izateagatik. Hemengo batzuk, hemengo hainbat idea, segurazki ezautuko dituzu, baina gaur batez ere hor, pantailatik zaudeten hori zuzenduko gatzaizkizue. Harira joango naiz. Euskara bidegurutzean dagoela, esan izan dut, eta nik bezala beste askok azken bolada honetan. Eta honekin adierazi nahi izan dugu, euskararen bizi berritze prozesuan etapa aldaketa batean bizi garela. Baina, Beñat Garaiok eskatuta, hitzaldi hau prestatzen ari ginela, ohartu ginen, segurazki bidegurutzearen idea hau ez bakarrik Euskal Herrirako, baizik eta Europako eta segurazki munduko beste hizkuntza gutxitu askorentzat ere baliagarria izan daitekela. Euskarak zuen hizkuntza askok eta askok bezala bere historian zehar atzerakada ezagutu du eta galera prozesu bortitza ezagutu du. Faktore politiko, ekonomiko eta demografikoengatik. Labur esan da, esan genezake, nazio estatuak eraiki zirenean, estatu bat, hizkuntza bat, ideologia nagusitu zela eta horrek eragin duela neurri handi batean euskara eta zuenak bezalako hizkuntzek atzera egitea. Baina labur esan da ere, esango dugu, 60ko hamarkadan, joan den mendeko 60ko hamarkadan, euskararen biziberritzearen aldeko mugimendu sozial indartsu bat sortu zela eta Francoren diktadura amaitu ondoren, hemen, Erkidego Autonomoan eta Nafarroko iparraldean, euskaraia ofiziala bihurtu zen, naiz eta Nafarroko beste zonaldeetan eta iparraldean lege aldetik babesa askoz ere murritzagoa izan. Ta horrek ondorio oso zuzenak ekarri ditu. Alde horretatik, euskararen inguruko oinarrizko datu batzuk bidegurutzearen ideia nondik nora komentatzen dugun jakiteko. Igualde, Beñat, hurrengoa pasako dugu. Azken 4 hamarkadetan nabarmena izan da euskararen ezagutzan izan den bilakaera.
Eta horren adibide garbia da, hemen gauden Gasteiz hiria edo Araba probintzia. Hor ikusten baldin baduzue, 91ko datuetan, ezkerreko grafiko honetan, ikusten dugu. 91an euskaldunenak zaharrenak zirela. Eta beste adin multzoetan, diferentzia ez da horren. Ikusten baldin badugu, eta hauek Euskal Herri osoko datuak dira, 2016an ordea, adinik euskaldunenak gazteenak dira, eta justu zaharrenak dira erdaldunenak. Buelta eman zaio egoera linguistikoari adinen arabera. Eta euskara ofiziala izanik, bilakaera nabarmenena izan duen herrialdera ingurura balimagatoz, erkidego autonomora, hor ikusiko duzue. 1986an, adinik gazteenetan, gutxi gara gara, 25 urtetik berakoen artean, euskeraz hitz egiteko gai zirenak 20% inguruan zebiltzala. 2016ko datuetara etorrita ordea, ikusten dugu euskeraz dakitenak praktikamente 80%tik gora direla. Esan genezake momentu honetan, erkidego autonomoan eta Nafarroko iparraldean, euskeraren ezagutza gutxienez unermen maila ia universalizaziora iritsi dela. Erabilerari dagokionez, eta horren ikusiko ditugu beste datuak, izan den bilakaera ez da horren nabarmena izan. Ikusiko ditugun datuak, erabilerari buruzko datu asko dago, dira kaleko erabilera. Eta hori da, momentu jakin batean dauden elkarrizketen artean zenbat dira euskeraz garatzen direnak. Euskal Herri osoan lehen neurketa 89an egin zen. Eta hor, atera zen, portzentaje izan zen, gutxi gora bera, 1,11. Uste genuena baino altuagoa. Handik 4 urtetara puntu bat gora. 4 urtetara puntu bat gora. Ematen zuen, 4 urtez behin puntu bat igotzen da. Baina urrengo 4 urteetan ralentizatzen hasi zen, hobekuntza hori, urrengo 4 urteetan ere ralentizatuz, eta 2011 eta 2016ko datuetan alarma piztu zen. Ez zen, hobetu, baizik eta beheranzko tendentzia txobat sortu zen. Horrek ekarri du, baita ere, bai hizkuntza politiketan eta baita ekimenetan, refleksio bat, eta horren ondorio dira, bazkenengo urte hauetan ezagutu ditugun hainbat ekimen Euskaraldia esate baterako neurri batean behintzat. Kaleko erabilerari dagokionez, eta batez ere, beste hiztun komunitateetako partaideak zaretenok, ohartu zaitezte gauza batean, importantea oso. Hemen ditugu erabileraren bilakaera adin multzoen arabera. 1989an, lehenengo datuetan, gazteak ziren euskara gutxien egiten zutenak Euskal Herrian. 2016an ordean, aurrak eta gazteak dira euskara gehien egiten dutenak. Helduek eta azarrek baino gehiago. Berreskurapen prozesu baten urrenkera desiragarria izango litzateke hau, eta guretzat datu hau oso esperantzagarria da etorkizunera begira. 60ko hamarkadan hasitako fasearen amaierara iristen ari garela esan genezake, eta fase aldaketa batean gaudela. Eta hau irudikatzen dut modu hortan. Lehen ikusi duzuen bezala, 1980aren inguruan, euskeraz ikasten zutenak, eta orain nahi naiz erkidego autonomoan, euskeraz ikasten zutenak 20 inguru ziren, eta euskeraz ekitenak 5 bat. 20 urtetik berakoen artean. 1980an, proportzio hori 40 ingurura iritsi zen. 2000 urtean, gutxi gora bera ja 40 pasa zen. 2010an ja, 2 inguruan, eta 2016an, ikusi duzuen bezala, euskeraz dakitenak 180 inguru, euskerazko ereduetan matrikulatutakoak oraindik ere gehiago, 110 batek ulertzen du. Badaukagu hobetzeko margena, baina margen hori ja txikiagoa da. Badaukagu margena. Oraindik ere, hizkuntza ezagutzan, zer hobetu asko dago, beste herrialdeetatik etorri diren herriak ditugu, hor badago zer hobetua, baina belaunaldi batean rekorrido hau egin dugu. Eta orain nondik hobetu genezake? Hobetu genezake batez ere erabileratik. Eta
Hemen kokatzen dugu bidegurutzearen ideia. Eta hau, labur esan da. Lortzen balin badugu. Ia, ezagutzaren universalizaziora iritsi den belaunaldi gazte honek, hurrengo 10-20 urteetan, erabileraren aldeko urrats sendoak ematea, jarriko gara Europan tamaina erdia duten hizkuntzen norabidean. Baina ez badugu lortzen, ia ezagutzaren universalizaziora iritsi den belaunaldi gazte honek, erabileraren aldeko urrats nabarmenak ematea hurrengo 10-20 urteetan, gertatuko da, hurrengo belaunaldiak ikusiko duela, guraso guztiek badakitela euskeraz, baina ez dutela egiten. Eta orduan galdetuko dutena da, eta hau zertarako da. Eta horrek jarriko gintuzke galbidean. Uste dut aukera handiak ditugula norabide hartzeko, baina ezin dugula arriskuak ditugula atzeranzko bideari ere ekiteko. Euskararen kasuan gainera, esango nuke bidegurutze honetan faktore soziopolitikoek eragin dutela. Azkenengo 10 urtetan gauza asko gertatu dira herri honetan zorionez. Eta batzuk aipatzeagatik, esango nuke, etaren desagerpenak aukera asko ere zabaldu dituela, iparraldean erakunde berriak sortu dira hizkuntza politikak bertatik bertara eramateko aukera eskaintzen dutenak, edo Nafarroan bertan ere hizkuntza politika zabalago bat egiteko aukerak sortu dira. Baina ez naiz honetan asko luzatuko. Eta honekin batera esango nuke badaudela faktore batzuk munduko hizkuntza komunitate guztiak eragiten ari direnak. Bai zuenak, bai gurea, baina baita zuenak ere. Fenomeno masiboak dira munduko hizkuntza guztietan eragina dutenak. Batzuk aipatzeagatik, bata globalizazioa. Eta globalizazioak ekarri du ingelesaren zabalpena. Ingelesa gure hizkuntza ere bada ja. Denok gutxi edo gehiago badakigu inglesez, konsumitzen dugu inglesez, hitz egiten dugu inglesez, musika entzuten dugu, eta bar, eta bar. Internet, telefonia, komunikazioak, gure komunikazio sistemak aldatu dituzte, eta mundu mailan kokatu gaituzte. Ikus entzunezkoen konsumoa ere aldatu egin da. Eta pandemiak oraindik ere areagotu egin ditu fenomeno hauek. Migrazio berriek ere erronka berriak ekarri dizkigute. Nola hurbildu, nola elkartu kanpotik datozkigun persona guzti horiek gure hizkuntza gutxituetara. Eta distantziak laburtu egin dira. Turismoa, lana, Erasmus, ikasketak, denok gabiltza batera eta bestera, batzuk besteak baino gehiago. Eta honek ekartzen du, sekulako eragina daukate fenomeno guzti horiek, gure hizkuntzen erabileran, gure hizkuntzekiko jarreretan, eta baita gure denon hizkuntza ezagupenetan. Eta honek ekarri du, hizkuntzen inguruko kezka, esango nuke, zabaldu dela mundu guztian. Ja gure kezka ez da bakarrik hizkuntza gutxituena. Hizkuntza hegemoniko eta estatu hizkuntza askoren kezka ere bada. Batzuk, azkenengo aste hauetan jasotakoak. Islandiako kultura ministra kezkatuta agertu zen Disneyk ez zituelako islandieraz banatu nahi pelikulak. Azkenean lortu dute. Baina sekulako kezka eta Reykjavikeko alkatea oso kezkatuta agertu zen islandieraren etorkizunarekin Islandian. Katalunian eta hemen antzeko arazoak eta perspektibak ditugu. COVID-19 zela eta Navajoek erabaki zuten lehentasun osoa ematea hiztun zaharrei. Ikusten zutelako oso hiztun zeuzkaten hizkun gutxi horietatik asko galdu zitzaketela eta beren hizkuntza komunitatea arriskuan jar zitekeela. Estatu frantsesean ikusi dugu zer nolako kalapita sortu den orain dela gutxi Konstituzio Kontseiluak murgiltze ereduaren inguruan emandako ebazpenarengatik eta segurazki inoiz hizkuntza gutxituen alde ikusi dugun mugimendu zabalena ere egun hauetan ezautu dugu. Kanadan frantses komunitatea kezkatuta dago, ikusi dugu Txinako gobernuak Mongolieraren aurka hartu dituen neurriak eta bar eta bar. Arazo hau mundiala da. Beti izan da hala, baina gero eta mundialagoa. Horregatik dira garrantzitsuak iga bezalako ekimenak. Egoera honetan, lehentasunak eta nun jarri ere aipatu izan dugu, behin baino gehiagotan.
Eta hemen eskematxo bat esperientziatik ikusi izan duguna. Logikoa zen bezala, gure biziberritze prozesuaren hasieran, guztiak, indar gehienak, baliabide gehienak hezkuntzan jarri ziren. Lehentasun osokoa zelako hiztunak sortzea. Baina denok daukagu oso garbi ere, hori ezinbestekoa den arren, ez dela nahikoa, eta horregatik bi lehentasun oso ere nabarmentzen ditugu, segurazki zuen hizkuntza komunitate askonentzat ere erabilgarriak izango dienak. Eta bata da, eskolak bakarrik ezin du. Uste dut hau denontzat importantea dela. Hizkuntza ikastea ezinbestekoa da, baina eskolarekin bakarrik ez dugu lortuko hiztun aktiboak lortzea. Horregatik da, hain garrantzitsua, eremu ez formala. Eta hor sartzen dira, familiak, aisialdiak, kultur konsumoak eta bar eta bar. Alden kasu guztietan, aurre eta gaztei zuzenduriko eskaintzak zetan izatea ezinbestekoa da. Eta ari dira gure aurrak eta gazteak euskeraz edo zuen hizkuntzatan ikasten, gero ezingo balin badute lana euskeraz edo zuen hizkuntzatan egin. Horregatik, alor sozioekonomikoak ere sekulako garrantzia du, beste alor batzuk gutxiatxi gabe. Eta hau lortzeko ezinbestekoa da instituzioen implikazioa, herritarren aktibazioa eta era guztietako eragileen konpromisoa ere. Egoera honetara iritsi gara eta esango nuke gure hizkuntza komunitate guztiak ere aldatu egin direla eta eraldatzen ari direla. Ezaugarri hauek gehienak gure komunitatean pentsatuta landu nituen, baina iruditzen zait batzuk kenduta hauek segurazki Europako gazte hizkuntzak gutxituetako hiztun gazte gehienen kasuetarako egokiak direla, eta gero bestela esango diazue. Ze ezaugarri dituzte gure hizkuntza komunitatuek gaur eguntan, eta ezaugarri hauetako ari dira gertatzen gure historian. Gure hizkuntza komunitateen historian lehenengo aldiz gertatzen dira. Lehenengo aldiz gure historian ez dago elebakarrik. Baina lehenengo aldiz gure historian, hiztun gazteen artean ez dago elebidunik. Praktikamente danak eleanitzak zarete. Hori berria da. Esan genezake, zuek eleanitzak zaretela, zuen gurasoak askotan elebidunak izango zirela, eta elebakarrak behar bada, aitona amonak edo aurrekoak. Mundu globalizatu bateko partaide gara guztio. Eta guztio entzuten ditugu beste produktu batzuen artean musika berberak. Ikusten ditugu pelikula berberak. Dauzkagu referentzia kultural asko berberak. Hizkuntza gutxituetako hiztun gazte askok hizkuntza gutxitu horren ezagutza mugatua dute. Eta hau ere fenomeno gero eta globalagoa da. Iruditzen zait, hizkuntza gutxituetako hiztun gehienok, edo hizkuntza gehienok, ere aurre egin behar diegula topiko berber. Ba, espada honekin? Bai? Bai, bueno, nagutziko dut horrela. Bai, bukatzen nahi naiz, Bai? Beste ezaugarri bada, denok gutxi gorabehera egin behar diegula aurre topiko eta aurriritzi berdinei. Batzuk aipatzeagatik, txikia garela, irismen mugatua dugula, nora zoazte zuen hizkuntza txiki horiekin, gure hizkuntza zailak direla, politikoki markatua garela, komunean gauza asko ditugu hortan ere. Esango nuke ere, gaztei begira lehentasunezko lan hildo berberak ditugula hizkuntza guztietan. Bata da, ezagutza zabaltzea, bigarrena da, erabilera indartzea horrekin, eta hirugarrena da guzti horretarako gazteen arteko gure hizkuntzen inguruko motivazioa lantzea. Eta bide honetan, erronka oso berdinak ditugu hizkuntza gutxitu gehienetan. Batetik, estatuen joera homogeneizatzaileak kasu askotan. Hizkuntza kalitatearen galera, hizkuntzen ezagutza bermatzea, gure kulturak nazioartekotzeko ditugun zailtasunak, garapen teknologikoak ekartzen dizkigun erronka berriak, migrazio berriak eta migrazio berrikein bat egitea suposatzen duen erronka berria.
Baina esango genuke abantaila batzuk ere baditugula, eta gaurkoa da, hoien froga. Bata da, Europan eta munduan ere badagoela bioanistasunaren, baina baita hizkuntza anistasunaren aldeko gero eta joera nabarmenagoa. Nazioarteko sareak eratzeko aukerak ere indartzen ari zaizkigula, eta ekintza koordinatzeak diseinatzea ere gero eta ohikoagoa izango dela, azken bola hontan, hexagonoan ere ikusi dugun bezala. Azken batean, esango nuke, bidegurutzearen idea honen azpian, eta hau dana laburtuz, badagoela Shakespearen esaldia parafraseatuz, ideia oinarrizko bat. Eta da, erabili ala ez erabili. Hori da kuestioa. Eta apustu egingo nuke ere, hiztun gazteek beren hizkuntza ez erabiltzeko, bai hemen, bai Europako beste hizkuntza komunitatetan edo munduan ere, aipatzen dituzten oztopo nagusienak berdintxoak direla, batez ere maila personalean. Euskal Herrian jaso ditudan nabarmenenak aipatuko dizkizuet, eta gero esango diazue, zuen komunitateetan ere, egin dezaketen kasuetan, zuen hizkuntzak ez erabiltzeko, ea arrazoi hauek erabiltzen dituzten. Lehenengoa eta nagusia da, inertzia edo ohitura. Ohituta gaude beste hizkuntza erabiltzen. Hanka sartzeko edo ez zuzen ez hitz egiteko beldurra. Maila eskasa, eta orduan maila eskasa dugunez, erresago egiten dugu beste hizkuntzan. Hizkuntza kontzientzia falta, hori ere aipatzen da askotan. Beste gazteen jarrera gure hizkuntzekiko. Moda edo lotsa. Eta topiko, arrazoi, aurre iritzi, errealitate hauei aurre egin behar diegu, zuek, guk, Europan eta segurazki munduko beste leku guztietan. Uste dut, hauek aipatu ditut dan arrazoi hauekin ere esan genezakela euskaldunak ez garela oso originalak honetan ere. Eta hemendik ateratzeko ze palanka bultzatu genezake, aurrekoa izango da, ez? Hoi da, bai. Ze palanka erabili genitzake. Eta uste dut, palanka hauek ere, segurazki, hizkuntza gehienetarako baliagarriak izango direla. Lehenengoa da, kontzientzia lantzea. Uste dut, importantea dela, gai honen inguruan, hitz egitea, eztabaidatzea, gaiarekiko kontzientzia zabaltzea. Hizkuntzen gaia, agenda soziopolitikoaren erdigunera eramatea, eta honekin esaten dugu, herrialde bakoitzeko erakundetara, ikastetxetara, unibertsitatera, erakundetara, elkartetara, guztietara eramatea gure hizkuntzen inguruko kezka. Hizkuntza politikak sendotzea noski, baina baita, hizkuntza politikak ez baitira bakarrik erakundenak, baita zuek parte zareten gazte erakunde instituzio edo gazte elkartenak ere. Importantea da ere, gure hizkuntzen inguruan ahalik eta adostasun sozial eta politiko zabalena lortzea. Ahalik eta indar metaketarik handienak lortzea. Gure hizkuntzak ez dira oso indartsuak eta lor genitzaken indar guztiak beharrezkoak izango dira. Horretarako diskurso egokiak landuz eta harreman sareak zabalduz. Eta askotan hemen aipatu izan dugun bezala, honek aktibazio soziala eskatzen du. Hiztun kontzientziadunak eta hiztun aktiboak. Inertziek beti hizkuntza indartsuen eta hizkuntza hegemonikoen alde egingo dute. Horregatik da hain garrantzitsua gazteen artean ere gure hizkuntzen aldeko mugimenduak indartzea. Eta beste mugimenduetan ere hizkuntzaren aldeko jarrerak sustatzea. Eta esango nuke, urrenkera honetan izan daitekela motivaziotik ezagutzara eta ezagutzatik erabilerara. Maila individualean, baina baita maila kolektiboan ere. Gazteen aktibazio soziala ezinbestekoa izango da gure hizkuntzen biziberritze prozesuek arrakasta izan dezaten. Eta bukatzeko esango genuke, aktibazio honetan, Euskal Herrian ere, esperientzia ederrak baditugula, zuekin konpartitu ditzakezuenak, eta zuen herrialdeetan ere, seguro izango dituzuela esperientzia gurekin konpartitzeko. Hemen argazki batzuk ekarritu, korrikakoa, Euskaraldia, Euskararen festak, hainbat kultur ekitaldi, gehi gero herrietako elkartetatik, udaletxetatik, bestelako erakundeetatik egiten diren
11 eta 11 iniziatiba eta ekimen. Guzti hau beharko dugu eta espero dezagun eta espero dut batean eta bestean denok elkarrekin eta denak batera eginez gai izango garela gure hizkuntzen etorkizuna bermatzeko. Hala bedi. Bueno, hau izan da Kike Amonarrizen hitzaldi espresa, sentitzen dugu benetan hainbeste laburtu izana, behartzea laburtzera, baina orain tartetxo bat daukagu hitz egiteko, eta momentuz txatetik eta zumetik inork ez du galderarik egin, orduan hemen Oian Ederren zaudetenok galderaren bat baduzue, altxatu eskua eta joango gara galderak egiten, eta bien bitartean adi egongo naiz, txatetik norbait animatzen den. Dena dela, agurrak bidali dituzte, Walmaputik, Kataluniatik, beraz, ez sentitu hain zokoratuta, hemen mundu guztiko jendea gaudelako. Bai, zakit, nahikoa den honekin, edo... Eskukoarekin hobeto? Bai, diademarekin, bale, ondo. Beno, ezakizuek, edo bestela, bai, pantailaren beste aldean zaudetenok, zuen iritziak, zuen esperientziak ere kontatzea, besterik ez bada txatetik. Bueno, hemen badaukagu. Txene, bai, orentxe... Bueno, gaurko hitzaldian, seinale hona izan da, umea goxo-goxo ondala. Bai, oso ondo onda. Ez, nik esaten nuen, bigarren hezkuntzako irakasle naizela, eta ikusten dudala nola ezagutzak argi dagoela, gora egin duela, baina erabilpenak aldiz behera. Ikusten da nola gazten artean euskara ez duten erabiltzen, eskolan, institutuan, eta, nik ikusten dutela euskara eskolako hizkuntza bezala, eta zuk esaten zenuen bezala oso garrantzitsua dela eskolatik kanpo ere erabilpen hori sustatzea, auzo elkarteen bidez eta beste tresna batzuk erabiliz, ez? Eta nik uste dut hor lan handia daukagula egiteko, zenaiz eta guk eskolatik euskara asko bultzatu, hortik kanpo lan egitea guztiz garrantzitsua eta beharrezkoa da. Guztiz ados, esan dut hor badaukagula eta uste dut hau erronka urrengo hamarkadako erronkarik nagusienetako bat izan beharko lukela, bai hezkuntzara begira, bai erakundeetatik, bai herrietako elkarte eta bestelako eragileen aldetik. Eta da, euskarazko eskaintza ez handitzea baizik eta biderkatzea. Momentu honetan, gure kasuan ez daukagu problemarik euskara erabiltzeko aurre eta gaztei begira egindako ekintza eta zerbitzuetan, teorikoki. Denek praktikamente ulertzen dute. Daitezke salbuespenak, baino salbuespenak dira. Eta horrek ekarriko du erabilera hizkuntzak, azken batean zergatik egingo dugu jauzi beste hizkuntza batera. Ondo pasatzen dugulako, ohitura hori sortu zaigulako, emozionatzen gaituelako, eta hori nun lortuko dugu. Eskolan oinarria jarriko dugu, eskolan lortu daiteke ere, neurri handi batean, baina batez ere eskolatik kanpo. Apoio hori gabe, eskolak egiten duen lana, eskola ez da kapaz gizartean dauden arau sozialak gainditzeko. Bai, eragiteko, eta hemen ikusi dugu. Gaur egun aurrek eta gazteek, helduek eta zaharrek baino euskara gehiago egiten dute. Alegia, arau soziala baino gehiago egiten dute. Ezberdintasuna ere egon badago, ez? Ez da berdina igual erabilpena lehen hezkuntzara arte igual euskara gehiago egiten dutela, edo nerabezaroan aldiz badirudiela hor atzerapen badagoela, ez? Bai, azken batean nerabezarora iristen direnean, nerabek bat egiten dute arau sozialarekin. Hau da, datuak, eskoletako datuak hartzen ditugunean, irakurketa erresa, esango nuke da, esatea, aurrak eta gazteak, zenbat eta gehiago urrundu gelatik, eta zenbat eta zaharrago egin, ordun eta erdera gehiago egiten dute.
baina esaldi horri esan behar zaio, kakotx, ez beti. Eta ez beti hori da, ingurune soziala, euskera, ohiko erabilera hizkuntza den kasuetan, haur eta gazteei jarritzen dute euskaraz egiten. Orduan, eskoletan egiten den lan hori, kanpotik babestu beharra dago, indartu beharra dago. Eta horrek ekarriko du erabileraren hobekuntza bat. Gero egia da ere, badagoela nolait esateko batxe bat, eta gero askotan, ja badagoela gero beste kontzientzia hartze bat, errealitatearekiko beste ikuspegi batzuk lantzea, eta orduan, euskara utzi duen hainbat gazte berriro ere euskara datorrela. Baina hori ere askoz erresago gertatzen da, baldin eta horretarako baldintzak eta aukera sortzen badira. Uste dut denok ezagutzen dugula hori, eta orduan zuk ume taldetxo bat txiki-txikitatik jartzen bali maduzu gela barruan euskeraz, baina gero gelatik kanpoko aisialdian euskeraz, eta gainera familiatik errefortzu minimo bat ematen bali mazaio, naiz eta familiak euskeraz ez jakin, askoz erresago izango da horiek euskara zeitea, hori gabe baino. Hausnarketa bat gehitzeko nire anaiak esan duen, anaiak abikiak. Osaba. Bai, osaba, hori da. Uste dut, erabilpena kezkatzeko datu bat dela, ez? Baina baita ere, elebidunak diren gazte hoien ere euskera maila. Eskoletan ikusten dugu ni lehen hezkuntzako irakaslea naiz, eta ikusten dugu ere datuak gero eta okerragoak direla, normalean Gasteizen, asko erdaldunak dira, baina ikusten dugu ere ama hizkuntza gero eta gutxiago garatuta etortzen direla eskolara, eta txertatu egiten dituguna ez bigarren eta hirugarren hizkuntzetan, horrek ere zailtasunak dakartza, ez? Orduan, ikusten ari gara, gero eta ezagutza handiagoa dagoen arren, lehen euskal elebidunak ziren hoiek, erdal elebidunak izatera pasatzen ari direla. Hau da, kontrolatzen ari direla askoz gehiago gaztelania euskera baino, ez? Eta, hori ere kezkatzeko datu bat da, eta, globalizazioarekin eta aisialdiarekin eta input guzti horiek gaztelaniak irabazten ditu, ez? Eta, hausnarketa. Bai, esango dut gauza bat, Euskal Herrian oso errealitate diferenteak ditugu. Baina ikeragarri diferenteak. Orduan, kontu zibili bat dugu gure inguruan zer ikusten dugun estrapolatzearekin. Ez daukate zer ikusirik. Nire errealitateari, Gasteizko errealitateari buruzari nintzen, Gasteizko errealitatean bai daukaguna da, eta nik uste dut Gasteizko errealitatea oso polikromikoa da ere. Egiten bali badugu, orain dela 40 urte zertzen Gasteiz, eta gaur egun zer dan, hau imposiblea zen, orain dela 40 urte. Gero gertatzen da, momentu honetan, beste erronka berri batzuk ere sortu zaizkigula, ez? Haunditu da Euskaldunen kopurua, eta nik lehen kalitatearen aipatu dut, baina hau beti esaten dut, eta nire belin baduzue, puntu provokatibo batekin, kanpokoa jakin dezaten, badakizue Spanglish dagoen bezala, guk hemen esaten diogu gure nasketari euskainol, euskera eta espainola, ez? Euskainol deitzen diogu hori. Nik beti esaten dut, Gasteiz bezalako lekuetan euskerak aurrera egingo badu, euskainola ezinbestekoa da. Beste historia da, hor mailaketa badagoela eta progresio badagoela. Baina euskera zero den egoera batetik ezin dugu jauzi egin hizkuntza erabilera esango nuke ohiko batera. Ez dut esan nahi beste hitz bat, ohiko bat. Ezinbestean, orduan nolabait esateko hizkuntzaren, ezagutzaren, eta hau balio du hizkuntza komunitate guztientzat. Hizkuntza nahiko galduta dagoen esparru eta eremuetan hizkuntza berreskuratuko bada, hizkuntza kalitatearen galera bat ebita ezina da. Beste kontu bada hori norainokoa den.
Beste kontu bada, hizkuntza hegemonikoen indarra hain da handia, beraien estrukturak hitzak eta sartzen direla etengabe, eta horrek gu ere behartzen gaituela pixkat defensa mekanismo batzuk lantzera. Eta guzti horri aurre egiteko, nik uste bi zutabe daudela, bata da eskola bera, baina lehen esan da bezala, eta bestia da, eskolatik kanpoko erabilera. Nun ikasten da hitz egiten? Ba hitz egiten da lekuetan, eta nun hitz egiten da? Kalean, parketan, etxean, ze eskoletan, besteak beste gainera, gure ikasle gehienak denbora gehienean, mutu dauzkagu esereta. Eta hori munduan zehar gertatuko da, edo Euskal Herrian bakarrik, izan ere galdera dexente jasotzen ari gara atzerritik, eta komentario batzuk irakurriko dizkizuet, adibidez, Mariona Miretek Kataluniatik esaten du funtsezkoa dela mundu mailako mugimendu bat sortzea, hizkuntzak bizi berritzeko, klima aldaketaren aurkako egon den bezala. Eta horretaz aparte, Dilarak, lehenengo galdera Dilarak egingo dizu galdera, eskertzen dizu zure hitzaldiagatik, eta galdera dauka atzerriko unibertsitatetan hizkuntza gutxituak irakasteari buruz. Demagun, bere kasua den bezala, Errusian Galiziera irakasteari buruz. Zure ustez hori garrantzitsua da hizkuntza bat bizi berritzeko? Beno, ez dut gehi ezagutzen, unibertsitatearen errealitatea, unibertsitatein nahiko urrutik bizi naiz. Nik uste garrantzi relatiboa dauka. Hizkuntzen bizi berritzea batez ere geografia batean gertatzen da oraindik ere. Eta da, hizkuntza hori hitz egiten den geografia horretan. Baina oso garrantzitsua ere diasporak eta momentu honetan dauzkagun komunitate virtual hori ere lantzea. Eta iruditzen zait, hizkuntza bakoitzaren ere importantea dela nazioarteko harreman horiek ere garatzea. Eta nik uste guzti horrek laguntzen digula, bat esango nuke, autoestima igotzen. Hari nintzen hitza bilatzen. Uste dut, hizkuntza gutxituentzat, gure hizkuntzetan munduan zehar gure hizkuntzetan interesatuta dauden personak badaudela jakitea bera ere badela gure hiztun komunitatearentzat autoestima. Eta nik hori sentitu dut telebista programak egindakoan eta azaltzen denean Japonian euskara ikasten ari direnak, Polonian euskara ikasten ari direnak, horrek bertako komunitateari ere poza ematen dio autoestima bat. Eta gero, guretzat uste oso importantea ere, kanpo harreman horiek zabaltzea. Eta horrek ematen dio hizkuntza komunitateari beste begi batzuk, munduan zehar daudenak. Eta gogora ekarri nahiko nuke, momentu honetan, txekieratik euskerara dugun itzultzailerik onena, Madrildarra dela. Esate baterako. Txekian ibilitakoa, euskara ikasitakoa, eta momentu honetan dugun txekieratik daukagun itzultzailerik onena, Madrildarra da. Eta baditugu Japonieratik, Japonian, noski, Japoniar euskaldunak, eta baditugu Polonieratik, zuzenean ja, Poloniatik euskarara, eta euskaratik Polonierara, eta euskaratik Finlandiara, Suamierara itzultzen dutena. Uste horrek beste leio batzuk zabaltzen dizkigula, eta hori ere importantea da. Orduan, baina, egia da, gero bizi berritze prozesuaren muina, toki bakoitzean gertatzen dela. Baina eskertzen da egiten ari zareten lana, txalo. Eta berak ere eskerrik asko esan dizu euskeraz, orduan biak eskertuta zaudete ja. Komentario gehiago jasotzen ari gara atzerritik, Lena Paula Juenumilla Gualmaputik agurtze zaitu eta eskerrak zure hitzaldiagatik. Gero OSCEC, estremeñuaren aldeko erakundea da, eta zoriontzen zaitu zure hitzaldiarengatik, eta esaten dute, bere erakundean estremeñua hizkuntza bizi berritzeko saiakeran daudela, eta topaketa honetaz aparte, ea bide berdinean gauden. Animo. Eta beste galdera bat dugu, eta ea hau nola ateratzen zegun, Zoom bidez dago galdera egiteko prest Araui Ruiz, kitxua hiztuna da, Ekuadorrekoa, eta ez dakit pantailan azalduko den, baina uste dut bere ahotsa entzun ahalko dugula.
Kaixo. Kaixo. Hola. Hello. Sumak chishiguta charipai chitukuya kunawan Harawi Ruiz ni Kapani. Buenas tardes con todos ustedes. Mi nombre es Arawi Ruiz, no sé si me pueden escuchar. Si puede tal vez alguien alzar. Muchas gracias, Quique. Un gusto, Quique, poder estar en contacto con ustedes, con los hablantes del euskera. Mi nombre es Arawi Ruiz, yo soy quechua hablante del Tahuantinsuyo, vivo en el Ecuador. Y bueno, es un gusto escuchar, Quique, tu presentación, también encontrar muchos paralelos con respecto a la lengua quechua. Bueno, nosotros con la lengua quechua es una lengua ancestral de América que ha sobrevivido a la colonización, a la invasión, al genocidio. Y por lo tanto, las iniciativas de revitalización lingüística también son muy, pero muy novedosas para nosotros. Ustedes, los hablantes del euskera y los activistas, los euskaltzale, son un referente muy importante para nosotros que estamos recién empezando este camino también de la revitalización. Yo quería hacerte una pequeña pregunta, Quique, y es ¿de qué forma crees tú que la revitalización del euskera ha incentivado también a la adopción de nuevas formas de vida o también al cambio de vida personal y colectivo? Pues las lenguas no son solamente medios de comunicación, ¿verdad? Sino que también crean realidad. Entonces, tal vez en Euskal Herria han visto en los últimos años cambios de modos de vida a partir también de esta revitalización del euskera. Esa es mi pequeña pregunta. Bueno, espero que se me haya escuchado bien. Tal vez me parece que sí se escuchó. Veo a la compañera de lengua de señas que sí ha transmitido. Muchas gracias también a ella. Y bueno, tal vez en el video no me pudieron ver, pero esperemos que se haya comprendido la participación. Y también un saludo para todos los euskera hablantes. Desde acá, desde el Tahuantinsuyo, yo estoy conectado desde Quito, en los Andes. Muchas gracias. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Ui, galdera potentea da. Nik uste dut baietz. Gure hizkuntzen biziberritze prozesuetan badaude balore batzuk, balore komunitario batzuk, badago elkartasun bat, badago berdintasunaren aldeko jarrera bat. Eta uste dut horrek gure hizkuntza komunitateak eta berreskurapen prozesu hauek egiten gaituztela irikiago eta egiten gaituztela ulerkorrago beste komunitate eta beste egoera batzuekin, ez? Ez da kasualidadea, eta ari dira aztertzen hau Euskal Herrian, euskararen biziberritze prozesua gertatu zenean, diktadura kasuan, baino hemen gertatu zen hori, baino gertatu zen kooperatiben sorrera. Gertatu zen ikastolen sorrerarekin pedagogia berri bat ere eta pedagogia aurrerakoi bat jarri zela martxan. Guzti hori ez da kasualidadea, dator balio batzu, komunitate balio batzu daudelako. Uste dut ez dela kasualidadea Euskal Herrian inun baino asoziazionismo gehiago egotea. Uste dut ez dela kasualidadea Euskal Herrian arrazismoaren kontrako mugimendu indartsu bat egotea, mugimendu feminista indartsu bat egotea. Uste dut badaudela balio batzuk bat egiten dutenak gure hizkuntzen biziberritze prozesuekin. Eta biziberritze prozesu horiek ere ematen digute autoestima lanketa handi bat ere. Hemen iparraldeko kasuan, iruditzen zait esate baterako oso nabarmena dela, iparraldean badagoela ere, hizkuntzaren biziberritze prozesu bat, baina badago ere mugimendu bat lurrarekin lotua, badago gazteak bertan gelditzeko mugimendu indartsu bat, guzti hau
lotuta dagoelako azken batean. Hizkuntza ez da bakarrik kode bat, hizkuntza bada ere komunitate bat, eta ni uste komunitate hitza gero eta gehiago erabiltzen dugula. Eta, bueno, zuei ere, animo guztia, badakit horre, eta batin zuiun horre indarra hundiz ari zaretela, eta ilusio, kezka, erronka eta problemetan oso antzera izan ditugula, ez? Eta, bueno, datu bitxi bat, emango dizut ere, eta da, ni Tolosakoa naiz, Tolosa aldamenean badago herri bat Ibarra, Ekuadorren bezala, eta Ibarran bizidan emakume ekuatoriar batek euskera ikasi eta gero erabaki zuen kitxuera berreskuratuko zuela. Ze gauza hauek ere gertatzen dira. Eta liburuska bat egin du kitxuerari buruz, euskeraz, fotokopiatuta, askori banatu diguna. Beraz, bueno, prozesu hauek ere lotuta daude. Bueno, ondo iruditzen bazaizue, hemen utziko dugu solasaldia. Segurenik sareetan jarraitu halko duzue hitz egiten, Kik ere aktiboa da Twitterren, orduan zirikatzen moduzue, seguru erantzungo duela. Seguru ez. Seguru. Seguntze galdera egiten diozuen edo seguntze iruzkin? Galdera errexak niretzat. Zailak, ze Beñat Garaiok ibiltzen da Twitterren, beraz galdera errexak niri, zailak Beñat. Eta nik retweet egingo dut. Bueno, orduan... Zebera ere komodina da. Iruditzen bazaizue, sari banaketarekin hasiko gara, ja irrikitan egongo zarete jakiteko nortzuk izan diren irabazleak. Pixka bat, testuinguruan jartzearren, zer izan den sari banaketa hau edo zer izan den lehiaketa hau, kontua da aurten presentzialki ezin ginen ez gelditu, ezin genuen hizkuntza lankidetza edo saretzea bultzatu, ez? Eta orduan, pixkat Euskara Abenturako ideia hartuta, esan genuen, proiektu batzuk eginez gero, horrek albidetuko zigula mundu osoko hizkuntza gutxitutako gazte ezberdinak harremanetan jartzea. Eta horregatik erabaki genuen lehiaketa hau egitea. Orduan, 60 pertsonek hartu dute parte lehiaketa honetan, 15 lan entregatu dira, eta pixka bat denetarik izan dira lan horiek. Izan dira ikusentzunezkoak, izan dira abestiak, izan dira bideoklipak, izan dira esketxak, biografia linguistikoak, Twitter kontuak, oso aberatsa izan da zentzu horretan eta oso eskertuta gaude. Lan horiek ebaluatzeko lanetan 15 pertsona aritu dira, edo aritu zarete, hemengo batzuk ere aritu zaretelako, beraz eskerrik asko. Eta beraien esanetan esperientzia polita izan da, primeran pasatu dute eta kalitate honeko lanak egon dira. Eta hala da, benetan 15 lan horiek kalitate oso honekoak zirelako. Besterik gabe, jakiteko zengo zarete eta sarituak nortzuk izango diren iragarriko dugu jarraian. Eta lehenengo sariduna, hauek dira bere ezaugarriak. Hitzak maisutasunez erabiltzea, hain urrun dauden bi herri, hain hurbil daudela sentiaraztea, iragana, oraina eta geroari patxadaz eta ilusioz begiratzea, hori dena eta gehiago da basa hizkuntzen oiana zaintzeko auzolana, lehiaketako lehen sariaren lan irabazlea. Eta txaloa jaso bitartean. Lan bikain honen egileak, Araui Ruiz eta Miren Uriarte dira. Araui Ruizek oraintxe bertan parte hartu duzun bidez, eta Miren Uriarte hemen dago. Beraz, Miren etorri ona, Araui dagoeneko hemen inguruan daukagu. Eta 700 euroko txekea emango dizugu zuri, gero zuk konpondu nola erdibitu lana Arauirekin. Eta, bueno, aprobetxatu nahiko genuke sarituei lanaren inguruko hitz batzuk eskatzeko. Nondik nora sortu zenuten proiektu hau, eta zer sentitu duzuen proiektu hau sortzerakoan. Baina hori esaten duzun bitartean, hobe txekea eskutan. Tori, hoxe. Atxaldeon, alitxixi. Araui konektatuta dago, ez dakit, berak hitz egiteko aukera izango duen. Hau, mila esker, utziko dut hemendik.
Vale, eta, bueno, bagenituen prestatuta hitz batzuk, Arauik eta biok. Ze, bueno, txoritxo batek esan zigun irabaziko genuela, orduan, irakurriko ditugu hitz horiek, bai? Ez da saiatu. Bueno, lan hau, gu bion arteko eztabaida luzetatik jaio da, eta lanaren arrazoi nagusia elkarlanean aritzeko gogoa izan da. Argi dago, eta gaur asko esan dugu, mundu mailan hizkuntza gutxituen arteko lankidetzarako premia handia dagoela, ez? Orduan, horixe izan da gure arteko elkarlana abiaraztearen arrazoi nagusietakoa, ez? Eta aipatutako premia hori bera lanean azaldu nahi izan dugu, baina guk elkarlana hitza erabili baino nahiago izan dugu auzolana edo minga hitzak erabiltzea, ez? Auzolana izango litzateke minga kitxuaz. Osa, kitxua hitza minga eta euskeraz deno dakigun moduan auzolana, ez? Eta, bueno, egindako lan honetan, gure hizkuntzek naturarekin erlazionatzeko duten moduari balioa eman nahi izan diogu. Lehen aipatu da hortik galderaren bat klimaldak eta pixkat hortik ere hildo horretatik joan gara. Eta, beste helburu bat izan da, hizkuntza gutxituetako hiztunak animatzea gehiago basatzera. Hortik, basa, satxa kitxuaz. Gure solasaldietako batean, Aragui eta Bion arteko solasaldietako batean, konturatu ginen nola erabiltzen den basati hitza eta ohartu ginen hitz hori gure hizkuntzen inguruan eraikitako iruditeria kolektiboaren parte dela. Bilakatu izan dela, edo bilakatu nahi izan dutela. Horregaitik uste dugu, Aragui eta Biok, hitz horretaz birjabetu behar dugula. Eta hitz horri merezi duen balioa aitortu behar diogula. Eta, honekin batera, Taki Amaru rapeatzaile kitxuaren hitz batzuk ekarri nahi dizkizuegu, honetara. Hartu ditugu Tukjarin izeneko abestitik. Orduan, honek esate du. Satxakuna kaparin, urkukuna tuxun, tukui tantanakuskami. Takikuna wanmi, tukui, tukjarin. Eta orain, hitz emango diogu Araguiri, berak ere zertxo bete esango digulako. Takite... Magia eta hitz egiten hasiko da, uste dut. Aragui, hitz egin mesedez. Ez? Bueno. Araguiren ahotsa gozatzeko aukera izan dugu lehen. Momentuz orain ezin da. Beraz, Vale, bai. Pena bada, kitxua egingo zuelako, eta kitxua gozatzeko aukera izango zenutelako. Va a ser una oportunidad fantástica. Baina, bueno... Para hablar en kitxua. Euskeraz esan beharko dugu, bai. Bale, momentutxo bat, bai. Parkatu, arazo teknikoak. Bitartean esango dut, 15 lan horietatik, benetan 10ek irabazteko aukerak izan dituztela, ebaluazio aldetik oso estu joan dela, eta bueno, izugarrizko harrera ona izan duela lehiaketak, eta tartean lan hau. Segurenik lanak partekatzen hasiko gara hurrengo astean, orduan jakimina baduzue, ikusteko aukera izango duzu. Bueno, Araguiren hitza hartuko bai. Orduan, bestalde, gehitu honeko genuke, elkartzea zaila izan zaigula,
bata Euskal Herrian zegoen bitartean lo, bestea Tahuantinsuyon zegoelako eta alderantziz, ez? Orduan, bueno, hala ere, naiz eta bakoitzaren jarduerek eta 7 orduko ordualde horrek elkarlana zaildu duen, hizkuntza basatien basoa zaintzeko gure irrikak, esi guztiak hautsi dituela. Eta, bueno, hizkuntza basatien baso hori irakurtzen baduzu, ulertuko ez hobet. Eta amaitzeko, eskerrak eman nahi dizkizuegu topaketa honen antolatzaile guztiei, hizkuntza gutxituen arteko minga auzolana sustatzeagatik, hori delako bati bat helburua, ez? Eta topaketa honen etorkizuneko deialdietan, aurreko urteetan egin den moduan, aurrez aurreko topaketa bat egin ahal izatea espero dugu. Eta, bueno, hemen bilduaren ontzat, gutxi bagarare, eta pantailaren beste aldean dauden ontzat, Apalatxeren zuentzat abestiko zati txiki bat ekarri nahi izan dugu. Orduan, letrak edo esaten du. Lur askeekin amesten dutenei, lur askeengatik borrokan ari direnei, hizkuntza bultza duten guztiei, besarkada bat, bero bat zuentzat. Bestela niretzako, Dirudi Arauirekin konektatu dezakegula, saiakeratxo bat egingo dugu. Araui, manifiestate. Aquí estoy, ¿me escuchan? I am here. Vale. Sí me escuchan. Sí, en Zoom la gente sí me estaba escuchando, solo faltaba ahí conectar un cable en su auditorio. Vale. Pero bueno, son las complejidades al momento de conectarnos en continentes diferentes, tan lejanos a miles de kilómetros. Y creo que eso también es lo que quería mencionar y mencionó ya mi compañera Miren, y es que pese a todas estas dificultades de la lejanía, de la tecnología, de la pandemia, de nuestros trabajos, de la diferencia horaria, aún así, pues, creo que el deseo por juntar nuestras lenguas, el euskera y el quechua, rompe todas las barreras, ¿no? Creo que hasta podríamos irnos hasta la luna. Como también lo comentaba aquí, ¿no? De esta experiencia de la mujer ecuatoriana que después de aprender el euskera, pues se incentivó a retomar su lengua ancestral, que es el quechua. Bueno, voy a repetir simplemente la última partecita que lo dijo ya mi compañera Miren, pero es también para que ustedes puedan saborear un poquito de nuestra lengua de resistencia que ha sobrevivido más de 500 años y que estamos presentes todavía aquí. Ishkaipura tandanajungapajka sinjilla mikaparka. Euskal Herria mama llaqtapi kaishu puñujuqpi, tawantinsuyo mama llaqtapi chayshuña purijurka. Shinapash ishkandipa ruranakuna tiaqpipash, kanchis pachakuna karuyachiqpipash, sachamanda sacha shimikunata kamaita munayka, tukuy harkanakunata fakichiparkami. Shinallataq kay tandanakuyta ruraqkunata yupaychapanchi nishpami sakipanchi. Paykunaka runa shimikunapura mingata, euskera shimipi auzolana nishkata, viñachipashkami. Ñawpa pachakunapishina, shamuq tandanakuykunapi tukuyllapura tupanahushpaka sumakmi kapanman. Kay rimayta tukuchinkapaqqa, shuk takigumanta rimaykuta kikinkunaman purichita munapanchik. Lur askeekin amesten dutenei. Lur Quichuapi, Kishpirishka llaqtakunata muskuqkunaman. Lur askeengatik borrokan ari tirenei. Kishpirishka llaqtakunamanta makanahuqkunaman. Hizkuntza bultza duten guztiei. Ñukanchi shimit manda hatarishka kunaman. Besarkada bero bat zuentzat. Shuk hatun uqllayta
kikinkunaman kachapanchi. Yupay chapani eskerrik asko. Eskerrik asko Araui, eta zuzenean bigarren sariarekin jarraituko dugu. Berandu goaz eta kontzertua daukagu zain, baina hau ere garrantzitsua da, beraz, bigarren saria hause. Jendea normalean nora joaten da oporretan. Normalean joaten da Cancunera, Benidorrera, Parisera, gurasoen herrira. Pandemia horretik baina lagun batzuk igara joan ziren, hemen ezagutu zuten elkar, eta ezagutu eta hurrengo astean erabaki zuten Rosgelatera joan nahi zutela. Hau da, Iranen menpe dagoen Kurdistanera. Eta esan zuten, ara joango gara, bai, baina zer, turisteo? Eta ez, guara joango gara, hango hizkuntza eragileak ezagutzera, hango hizkuntza bizi berritzea, nola dagoen ezagutzera. Eta ia elkar ezagutu gabe, eta bat ere planifikaziorik egin gabe, ara joan ziren, horre egin zuten emanaldi emankor bat, eta bidaia bitakora bat osatu zuten bere bidaiaren ondoren. Kurdistanera bidaia bitakora, elkarrizketa elkargune. Egileak Morgan Lindsay Ferkot eta Maia Orbe Barrio dira, eta biak online ari dira jarraitzen topaketa. Beraz, 500 euroko saria hemen zaudetenen artean zozketatuko dugu, zuek ere Kurdistanera joan ahal izateko. Eta txantxak aztu, zorionak egilei, eta orain beraien bideo bat jarriko dugu. Bideo horretan azaltzen digute zer den proiektua eta zer sentitu duten proiektu hau egiterakoan. Eta hause saria. Demat. Kaixo, Amaia naz. Eta Morgan naiz. Euskal Herrikoa, Ermukua. Bretañakoa naiz, duz breiz eman dutun. Euskara irakaslea izan naz atzerrixan, itzultzailea, interpretia edo bidian. Kazeten errez eman alaburaren ebe dantul filmio. Eta proiektu hau orkestu gendun igara, berez gu geuk Morganek eta Bixok igan elkarrezagatu genduelako 2009an, eta hor promesa bat egin gentzan elkartzen jarraituko gendula. En histoire mignon niez, behaju, Jezu, azine. Batez ere, eta horraz izan gure historio hau, gure proiektuan jaso izan dugun historio hau. Batez ere, beste hizkuntza komunitate batzuk ezagutzeko gogua piztu jakun elkarrekin ezagutzera joateko, eta batez be, igara etorri izan ezian komunitate horrek. Después de un encuentro y reencuentro loco que contamos en el webdoc. Eta hala, Roselatera joatia okurritu jakun. Roselat, Kurdistaneko ekialdeko eskualdia da, berez Iranen dagona, eta Aragon gilan elkarrekin. Dicen, creemos que las lenguas que figuran en los mapas, las que trazan fronteras, son las que realmente importan, las que verdaderamente sirven para comunicar la educación, la música, el arte, el cine. Que hay lenguas mayores y menores, universales y regionales. Nuestras lenguas, el bretón y el euskera, suelen figurar en el segundo grupo. Y con esa idea partimos hacia el este, hacia Roselat. Kurdueraz, Roselatek literalki ekialdea esan nahi dau. Gure euskerasko sortaldea bezala. Eguzkia esnatzen dan tokixa. Eta eguzkixa kurduentzat Rosaban oheratzen da, gure sartaldia. Iparraldean Bakur dago, eta hegoaldeko aldea Basur deitzen da. Eta hitzok guk ikasi genituen Kurdistanera bidaiatzea erabaki genduenean. Berez, ze eremu bizitatu nahi genduen erabaki behar genduelako. Kurdistan ezin da ekialdetik mendebaldera errez zeharkatu. Edo behintzat eguzkian errestasun berarekin ezin da. Ekialde ertaineko zonalde honetan mugak pisutsuak dira,
biztanleentzat eta baita hizkuntzentzat ere. Eta kurdera hizkuntza, familia indoeuropar handiaren baitan kokatzen da, iraniar adarrean eta dialekto aberastasun izugarria du. Gainera, hiztun kopuruari dagokionez eta territoriak argi eusten duen bezala, kurdua ez da hizkuntza gutxitu bat. Berez, munduko hizkuntza handienen artean dago. Baina tamalez, zenbakizko nagusitasun hori ez dator bat hizkuntzaren errealitate zapalduarekin. Eta paradoxikoki askok hizkuntza gutxitu edo gutxiagotutzat hartzen dugu. Batez ere, territoriaren berezitasun horregatik, Turkia, Iran, Irak, Siria eta Armeniaren artean banatuta dago. Al volver, sabíamos que no era así. Si hay lenguas pequeñas, esas no eran las nuestras. Nos dimos cuenta que las lenguas que no figuran en los mapas, las que no respetan las fronteras, son las que más mueven a las personas, las que nos permitieron acceder a tantos relatos, a escuchar, compartir, conocer y conocernos. Y seguimos en ello. Seguimos trabajando en este proyecto de viaje que hicimos gracias a encontrarnos en IGA, el segundo encuentro de activistas de lenguas minoritarias que se celebró en Gasteiz, en Euskal Herria. Esto que hemos recogido es una pequeña muestra de lo que tenemos entre manos, pero queríamos compartir con la nueva edición de IGA que este año se celebra online. Benetan lan mardula egin zuten web orrialde hau osatzeko, eta web orrialde honen esteka ere partekatuko dugu, eta merezi du sartzea, baina erraz orduak eta orduak pasatuko dituzue hango bideoak eta ikusten, eta benetan merezi du. Eta nola ez, igatik sortu den proiektu bat izan da, horrek ere harrotasun berezia sortzen du ez, hau delako helburu azken finean igarena, gazteak saretzea, hizkuntzen bizi berritzean, eta etorkizunera begira horrelako laguntzak, aliantzak sortzea. Beraz, hori bigarren saria, eta orain hirugarrena. Arranopola, Helsinkiko txoropito kuadrilla bat euskaraz biraoka. Auzoko kale gogorretan beraien pasioa bizitzen, Beñat koitadu alaena. Zoratuta zaudeala? Ez. Araitz Klaramunt Oregi, Keili Karinen, Maria Protasova, Tero Nieminen eta Tulia Subantok erabili euskara kontxo lanarekin irabazi dute hirugarren saria. Esan beharra dago, kuadrilla hau, Finlandiatik, Helsinkitik euskara ikasten ari den talde bat dela, eta esaten duten arren oinarrizko maila dutela, honako bideo hau bidali dute proiektu lehiaketa honetarako. Horintxe ikusiko dugu. Iratxa, manengoen bani hemen kaka usaina zegoela. Beira, nor dugun hemen, Helsinkiko Mari Ergela. Motza denez galdu eginda eta sartu da gure auzoan nahi gabe. Nahi gabe, joe, haze lerdo. Alde hemendik txerrizikin ustela lakoak, hau gurea da. Entzun alduzu hori Iratxa, lerdeko pera zornetzu, honek, hemendik bota nahi gaitu. Zeukizuak, azkenengo aldiz eskatuko dizuet. Alde hemendik putrez iztrin madarikatuak. Leku hau gurea da. Begira, Mari Petral. Aztertzen hasita naukazu. Gu hemen geratuko gara. Beraz aspa. Zu zaude isilik Iratxo alakoa. Ni Iratxo! Duk, ze uste dezu.
Txakur ipurdi handi. Irratxoa kabro eskola gabea. Zer esan duzu? Hemen dagoen aztakirden bakarra zu zara. Zornekaiku, nazkagarra alakoa. Pergela. Aztakioa, Mari Petral. Aztakume ustel malarikatua. Bergel alakoa. Aztaizirin poltza ustela zaretela. Barkatu. Aditza horrek ez okerez berdin behar. Zer esan nahi duzu? Kasu horretan ezin duzu zaretela esan ez da. Zaretena behar luke ez da. Bai, egia, mila esker. Ez horregatik. Bestela irainak ez daude zentzurik. Iker? Urte askotarako? Bai. Iker, nirekin ala hoiakin zaude. Tontola piko hori. Ni lagundu behar gauzu. Bai, baina hau euskal gramatikako zalantza da. Irainak baino garrantzitsukoa da. Bueno, horrekin arrazoi duzu. Orduan, a ber, zergatik dago zaretela gaizki orduan? Baina orduan ez duke zaretela gaizki? Ez dela esaldia alda dezake. Ez, hau argitu behar dugu. Ados, zaretena orduan? Ea, zaretena, ala zarete. Gramatika irainak baino garrantzitsuagoa, alda? Ez aldugu behar horrelakorik, hizkuntza egunerokoaren parte izan dadin. Euskara ez da bakarrik hizkuntza zuzen eta akademiko bat. Etxean, kalean eta lagun artean ere erabil daiteke. Fuck you, asshole. Aquí bisa! Satana perkele jumalauta! Mierda, joder! Horiek, kaka zaharra, zakurraren putza, zirin poltza zornetzu alakoa, baino gogorrakoak aldera? Ez alda izango erabilera falta daukatela? Euskararen aukerak zinez dira zapalak. Helsinki edo non? Erabili euskara, kontxo! Kaixo! Bueno, ni Araitz Klaramun naiz, eta Helsinkin Etxeparen eskutik euskara irakurlea naiz. Eta ni Maria, ala Helsinkiko Maria Ergela naiz. Eta ni Tulia naiz, eta bueno, nola bururatu zaigu ideia hau, edo proiektu hau, gu Araitzekin daramagu ikasten euskara orain 2 urte gutxi gora bera. Eta udaberri hontan geneukan gure azken klasea. Eta klase horren gaia zen birauak. Eta bueno, birauak ikasten klasean konturatu ginen euskeraz. Ez dela birauak hainbeste erabiltzen edo gutxienez badago estereotipo hori. Hori konturatu ginen. Eta, bueno, guia euskaraldirako egin genituen sketch batzuk, eta pio bat gustatu zitzaigun hori. Eta Araitzi bururatu zitzaio klasean sketch bat birauen inguruan, baina gero hori pixkat broma bezala geratu zen eta ez dugu edo ez genuen egin azkenian. Eta gero, bueno, pasatu dira hilabete batzuk. Eta gero Keilik aurkeztu digu proiektu hau. Eta, bueno, guk oso pozik parte hartu nahi genuen. Eta gero Maria gogoratu du guia geneukan idei bat, sketch bat birauen inguruan egiteko. Orduan hasi ginen hori pixkat lantzen, eta naiz eta sketchen
asmoa da divertigarria izatea, hori bai. Naiz eta divertigarria den, edo asmoa den divertigarria izatea, guk uste dugu importantena da, asmo importantena da euskararen garrantzia hori pixkat azpimarratzea. Bai, hori izan gure asmoa. Euskal ikasle komunitatearen parte izan nahi genuen eta gehiago euskara hitz egitea eta praktikatzea eta ere bai Euskal Herriko gertaeran partizipatzea. Bai, Finlandian euskaraz hitz egiteko aukerak ez dira oso zabalak, normala den bezala, eta oso aproposa iruditu zitzaigun aukera hau, euskara erabilia izateko eta pixka bat benetako egoera batera ekartzeko, edo, esan edut, Euskal Herriko proiektu batean parte hartuz, hizkuntzari erabilera natural bat ematea, ez? Eta, Tuliak esan duen bezala, nahi izan genuen euskararen garrantzia nabarmendu, eta nolabait argi utzi, beste hizkuntzekiko euskara ez dela gutxiago, beste gabe beste hizkuntza bat dela, beste hainbestek daukaten aberastasuna eskaintzen duena. Hau eta idea oso ona da. Hizkuntza praktikatu eta asko ikasi genuen. Beraz, eskerrik asko horregatik eta pozik gaude parte hartu genuenela. Bai, ni ere nahi dut eskertu zuei proiektu hau sortzeagatik. Guk uste dut oso ondo pasatu dugula esketxa egiten eta gehiago ikasi dugula. Nire partez ere bai mila esker, aukera paregabea eman diguzuelako, eta, guk saria jaso genuela jakin baino lehenago, nik uste irabazi genuela, ikasleek beraien partez asko ikasi zutelako, eta nik ere bai nolabaiteko itxiera polit bat eman niolako kurtsoari, eta, azkenean egoera ez da polita izan koronavirusarekin, eta honek pixka goxotu zuen. Beraz, mila esker. Basically, what I wanted and got out of this project was a new perspective on the world. Learning and using a new language and a new kind of language has given me a whole new understanding of other people. Uste dut, Keili eta Araitz zuzenean jarraitzen ari direla, orduan sari hau zuentzako da, 200 euroko txekea Finlandiara zuzenean. 300 barkatu, 100 komisioa niretzat. Eta besterik gabe, aipatu nahiko nituzke beste lan batzuk, atean edo irabaztear gelditu direnak, baina nik aipatu nahiko nituzkenak uste dugulako izugarrizko ekarpena egin dutela. Eta gainera, horietako batzuk hemen zaudete, eta saiatu gara ekitaldiaren hasieran lan horiek erakusten, hain zuzen ere entula dantzan abestiarei buruz ari naiz, lehen lana izan zen jasotzen, eta izugarrizko lan edo abesti polita da, izugarrizko xarma dauka, eta benetan merezi du entzuteak. Benetan uste dut, kariño handiz egindako abesti ona dela. Gu gara hizkuntza abestiarekin ere, berdina esan nahiko nuke. Kasu honetan 3 hizkuntza lotzen dituztelako hizkuntza bizi berritzea zer dena azalduz. Eta bukatzeko Mintzoka Twitter proiektua ere aipagarria da. Eta pixkat horri buruz jakingo duzu hemendik aurrera. Pena ematen dit, ez aretelako sarituak izan, baina benetan izugarrizko lan egin duzu eta eskerrik asko horregatik. Uste dut hori dela lehiaketa honen aztarna edo helburua, horrelako harremanak sortzea eta horrelako proiektu politak ustea. Eta besterik gabe, hemen utziko dugu topaketaren lehenengo partea, pixkat berandu goaz. Online streaming bidez jarraitzen ari zaretenok, kontzertua 5 minutu barru hasiko da, orduan ez joan inora. Baina ibilbedi taldearen kontzertua izango dugu orain,
Ibilbedi talde oso gaztea da, orain martxoan atera zuten disko berria, izugarrizko abesti politak dituzte, gora beratsuak, aurpegi ezberdinetakoak, eta hori da justu gazteria, ez? Milaka aurpegi, milaka realitate eta milaka aldarte aldi berean sentitzen duen gazte edo gizarteko talde bat. Eta besterik gabe, eskerrik asko benetan bai sarean jarraitzen ari zareten hoi, eta baita Oian Ederrera gerturatu zareten guztioi. Ea esan duten bezala hurrengoan presentzialki ospatu dezakegun, izugarrizko esperientzia ona izan zelako aurrekoa, eta bien bitartean honekin ere uste dut proiektu polita burutu dugula. Beraz, eskerrik asko berriro ere, eta orain pixkanaka eskaileretatik jaitsi eta toki hartu klaustroan, Ibilbediren kontzertua hasteko, eta esandakoa, streaming bidez jarraitzen ari zareten hoi, itxaron pixka bat, eta berehala hasiko da kontzertua. Eta irtetzeko hemendik. Eskerrik asko benetan. ¿Tú has ido para allá? Creo que sí. Venga, va.
Se puede empezar. Sí.
eskerrik asko gonbidatzeagatik, plazerra ekimen politu batean jotzea, eta bestetik gabe ez dugu denbora askorik, beraz saiatuko gara txapa asko izan. Laguntzen gaituzu gertatzen. Eta gora egiten du, aduen zieten.
Eskerrik asko.
Bueno, orain bai, bagoaz. Eskerrik asko berriz ere, eskerrik asko bilati, batez ere, eta hori zen, espero eskudiatu izana, eta bola biskate itxira bezala osatu izana kontzertua, eta beste bat arte, esker. Baina, horrein bagoaz pixkat antzatzeko, gutxi. Bai, hori zen goizean, kezkatzen ninduena, hori zen goizean, zen! Bai, hori zen